Albaola irabazi asmorik gabeko elkarte bat da, 26 urte darama helburu batekin, eta da itsas ondarea babestu eta bere ezagutza zabaldu. Badaude hiru proiektu nagusi, bat da hemen gauden lekua, Albaola Itsas Kultur Faktoria dala ontziola museo bat, eta hemen jendea etorri daiteke bisitatzea eta ikustea nola ontzigileak zuzeneko lana egiten duten, eraikitzen dugunean itsasontziak, ez? Adibidez, hemen atzean dugun San Juan Baleontzia. Bestetik badugu ere eskola bat, nazioarteko eskola bat, ontzigintza eskola, eta mundu osotik etortzen dira ikasleak ikastera, ogibide zahar hau eta ia galtzear dagoen ogibidea. Eta hirugarrenik esan genezake proiektu interesgarria dala ere, Pasaia Itsas Festivala. Bilkura handi bat da, itsasontzi tradizionalen bilkura handia, hemen Pasaiako badian egiten dena, eta helburua da jendea itsasora begira jartzea eta ikustea, itsasoan dagoen ondarea. Kode etikoko balore ia danak esango nuke gure proiektuetan modu transversal batean daudela, ez? Jasangarritasuna, pertsonaren garrantzia, ondarearen balioa, kultura, hemengo historia. Orduan, saiatzen gea proiektu guztietan, guzti hauek integratzen, guretzako oso garrantzitsuak direlako, ez? Erdigunean daukagu, nola ez, ontzigintza, ez? Ontzigintza tradizionala, egurrezko ontziak egiten ditugu eta guztiz, errespetuz jokatzen dugu itsasoarekin. Orduan, adibide bat da, eta gero ere, zabalik gaude mundura, bai voluntarioen, programarekin, edonor etorri daiteke hona, ikastea eta guri erakustea baita ere, eta bai eskola ere zabalik dago mundura eta edonor etorri daiteke hona, ontzigintza ikastea. Basquetour ikusten dugu, bitartekari lan bat egiten dula, bisitari potentziala eta gure artean. Beraiek badituzte datu asko bisitari hauena eta guri eman ahal digute, guk ere enfokatzeko, hobeto edo, nola handitu dezakegu gure eskaintza edo hobetu edo adaptatu, ez? Kode etikoari dagokionez, azkenian beraiek egin dutena da, gaur egun denok balioan jartzen ditugun, gauza asko, errespetua, kultura, ondarea, bertakotasuna, tradizioa, guzti hori, agiri batean jarri eta agiri hori eman agenteei ikusteko, agente hori konpromiso hori dula, ez? Orduan, label bat bezala da eta eskertzen dugu, azkenean guk igual ez duguna balorean jarri, bai proiektuekin, baina ez, agiri batekin, Basquetourrek ideia hori izan du eta lagungarria da horretarako, ez? Jendea etortzen danean, agiri hori ikusita badaki atzean dagoela konpromiso bat eta lan bat, eta, denok, alineatuta gauden balore horiekin. Orduan nik uste dut, oso interesgarria dela, horrelako proiektuetan parte hartzea eta Basquetourrek, egitea bitartekari lan hori guri bultzatzeko eta laguntzeko horrelakoak egitea.